modu zaude? Haserre. Bueno, baina itzegin ezagun gai alaiago batetaz. Lagunak! Ez daukat lagunik herrian. Hartuko nauzue. Gorroto dut galtzea. Eta sarretzen naizenean. Babes pertsonala, bada ezpada. Eta, piper espraia. Kaixo! Azpi naiz. Ia 4 urte daramatza zentroetatik sartzen eta ateratzen. Dirudienez edozein gailu jakeatzeko gai da gubiok pizteko behar dugun denbora gutxian. Ez da nire errua zuek hain makalak izatea. Pozik egiaztatuko nuke hori, baina oraintxe bertan ez dute zer garbi ikusten. Ondo portatu. Nik zure mugikorra aldatu egingo nuke. Nirea? Zain nengoen bitartean, aspertuta nengoenez, hakeatu egin dizut. Eta orain zentroko guztiek dituzte zure pasaitzak. Broma da, ezta? Ez.